Erran gabe, erran. Metaforak eta bertzelako balioa bide literarioak kantu gintzan agitzera direla badakigu. Guk ere lanketa hori imitatuko dugu. Galde erantzunen bidez, paperean emango dizuedan kontzeptu bat asmatu beharko duzu. Batek pistak eman eta bertzeak asmatu. Lendabizko hitza unai zurea izanen da, Persona ala itza zer dugu bietan. Bigarrenetik baina lehenak gehienetan. Hori ulertuko dun kristorik ez dago. Metafora baino ez da saiatu gehiago. Ume bat ote dugu edo loretxoa. Umeak izaten dau behintzat bere txoa. Orduan goxokia naiz pixalarria. Orduan goxokia naiz pixalarria. Beste zeo zer tartean jarria. Sentimentu bat alda guztiok duguna. Bai da sentimentu bat oso euskalduna. Orduan lotza dugu eo txikiteoa. Ez da bietatik bat ezortik ez doa. Zuk izaten alduzu sentimentu hori. Inoz zurekikoa ez doteroa nongi. Orduan izan leike menpekotasuna. Ez andoni hori da zu guzte dozuna. Tanik sentitu alde sekulun sekula. Pentsatu guran neuke sentidu dozula. Zugana amaitasuna sentitu izan dut. Beste zer sentidu behar dau gizon batek urbiltasunare bai berdin miresmena. Andoni positibo ez da izango dena, orduan da beldurra edota da nazka. Esta ez da ez beste segiarra arra mazka. Zun noiz sentitu zendun lehenbiziko aldiz. Ume umetatik da gero beinta barriz Honek tasunarekin aldu bukaera Ez, ez euskal berben hain oiko tankera Orduan keriakin ere ez da bukatzen Metafora andoni ez tozu Eta gainera ni naiz galdu den bakarra. Bi mila eta bostera dozu joan beharra. Bi mila eta bostean eta barakaldon. zelanzu nire aurretik, anzinen ondo egon orduan buruz buru da txapela. Ez da sentimentu bat zuertatu jatela. Bat da itxaropena eta beste Ez kontua zuk zeukan nik gura neukena. Orduan da argia, edo etorria. <laughs> Txapelduna izan zan hau ikaragarria. <laughs> Ni bain nintzen Bartolo eta zu maritxu. Zuk bazen kanta nik ez hori badakizu seguru nago hontan hilea etzela. <laughs> Zuk zeukan horren premi sentitzen nintzela. Ordun izan liteke inspirazioa. Kristona <laughs> suertau jatzu gaur distrakzioa epailei eman nien urdai azpikoa. <laughs> Eta nik guran eban zuk lorturikoa. <risa> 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 Lortu nuen txapela, xempelar ere bai, Eta hain justu nuen bigarren hori nahi. Ote izaren adela badakigu jakin. Zuk daukazu lakoni sentimentu horrekin. Ze sentimentu daba ote izatasuna. <laughs> Zen neuron abandoni desegin desegin jatzuna. Len bakarran edukanta orain bat erez Nik bideuko daztazu zagoz orain ni lehen lez Zenbat silaba ditu botazazu argi Laugaz ondozoazu zu kantari Esan zazumez erez lehenengo silaba inekin azten dala egia ala da. Eta azkenengoa esango bazen du. Honi ezin jako etxera gaur bidia kendu. du. goxoki esan denik eran ara ando nintzako inbidia zer da Zaila joan da baina pixkot gehiago zai, zailuko dugu eta zuri Bi emanen dizkizut nahi duzun aukeratzeko. Pertsona, pertsona, ja ala objetua. Bi gauza izan lehizke hori da kontua. Pertsona eta pertsona ida aldi berean. Ez personaren hori ahaztu aidean. Pertsona eta objetua alda biak baten. Bueno, zehaz mehaz bai ez dizute esaten. Baina izan leike metaforikoki. <laughs> Zuzeukera biliko zenuke egoki. Arropa bat Arropa bat ote da. Orduan berba hori, arropa astutsasu horretzoaz ongi. Nik erabili kontu bat soinean. <coughs> bai komunatartean dagoen enean. soñean barik igual aldoa barrutik. <laughs> Detalle etxo bazen hau etzion importik. <laughs> Andoniemon pista bat zuk ganorazkoa. Bat probatu nun atzo eta ederraskoa. Eta objetu bat da, edo pertsonaia. <laughs> Ez gauza bat deguta, iturriaga bengalea. <laughs> gauza bat, eta agora sartu aldana. <laughs> berotu zoa zorrai unai lastana, eta zer da likidoa edo solidoa bere solido eta likidotzen doa. Eta seguru zagoz probatuzenula <laughs> honent xerikeririk ezin da kalkula. komuneko pista horrek despistatu egin nau komunera abitu nintzen atzo rau. <laughs> Kafea izan leike orduan baltz baltza, ez baina asmatzeko badut esperantza. Katilu bat agian, edo platertxo antipodataraino luzatu mintzoa. Antipodatan dago, santimamine hor. <laughs> ez Australia aldera abiatu jator. Orduan bumeran bat ez izango. <laughs> Urbiltzen ari zera, baina nago. Abertamen nun koño dago personaia. Esan dizut dela gauz edo eta gaia. Australian badago kanguro bat alda. Egazti bate izan genezake ara. Hemengoak ez dakidaz Australiako <laughs> Oiek egin zitun gure jangoikoak. Egaztia sortzen da arrautza batetik. <laughs> Bestean ikartu nun fuenteska batetik. <laughs> Kiwi bat izango da. Asmatue gindot, eta etzekienik ezukatu inork.